Eta orduan, hor, pentsamendu askearen kontuan ez dut elementu determinantu. Horretan, pertsona askea eta gizarte edo herri edo testu edo bilgune askeak sortu barin ditu. Gero egia da, pentsamendu askatasuna hortatik, gero konfluentziak etortzen da. Sentimenduak badaude pertsonalak eta kolektiboak. Oda, kolektiboek ere badaukate sentimendu kolektiboak. Eta seguruenik sentimendu kolektiboetatik, edo kolektibizatutako sentimendu horiek desarroiatzetik datoz aldaketa paradigma potente. Aldaketa sozial, politiko, kultural, ekonomiko, olako. Hortik datoz. Sentimendu pertsonalak, isolatuak, oda, artipilagoak, kontinente bihurtzen direnean, entidade bat, non parametro antzekoetan, ez berberetan, inundik inora bez, baina bai antzekoetan mugitzen direnak. Sentimendu ideologienan, eta bai, nortasunak, kulturak, identitateak, simbologiak, nahi duzun guzti hori. Hori sentimentua daukate horre zuzkaratu. Hori guztiak josten hasten direnean, hilbanatzen hasten direnean, hor mugimendua sortzen da. Eta mugimendu horrek edoan gehitzake gizartean aldaketa kualitatiboak egitea. Eta are gehiago, pentsan duzu ez? Claro, daude sentimendu pertsonalak eta kolektiboa, baina igual ezin dira bere iziz beste. Gu kolektibitate batean sartzen garen, gure sentimenduak ere bariatuz doaz, aldatuz doaz. Gu ez gara pertsona berak kolektibitatean sartu aurretik, sartutakoan, sartu bidean edo sartu ondoren. Hor gu ere aldatuz, transformatuz, eraldatuz goaz. Hor nik uste, gauza hitz interesgarria da, eta nik uste gaur egun asko ematen dela. Adibidez, nire ere herritar batekin bakarka, diferentzia eta desadostasun haunitz izaten altut, igual enaiz berekin bat egiten. Baina etortzen bada herri hortatik, kanpoko, etxai edo eraso bat, gure desberdintasunak alde batera uztentugu, eta batzen gara. Eta hori alde polita badu dela, gure desberdintasunak alde batera utzitugu borroka komun baterako, baina horrek ere adibidez terrorismoarekin, terrorismoak adibidez Espainian kasua. Espainia gaur egun dago barnetik, alde guztietatik agostiaz, ez? Karo, tortzen da etxai bat, kanpotar etxai bat, eta Espainia guztia bat da, etxai horren kontra, ez? Bai. Noski, berez izate soziala garelako, eta gure buruaren babesa kolektiboaren babesean baita ulertzen dugulako. Eta, bagarlako talde, hartalde, giza soziala. Eta bata bestea babestea, eta bata bestearekin batera babestea gauzak, handia delako, berez. Gero beste gauza bada, momentu edo kontestu konjunkturaletan, konkretuetan, bakoitzak taldeek zela erantzuten duten, estatu batzuk zela erantzuten duten, hor ja sartu goinatek ambito politikoan sartu goinatek. Baina oso gauza logikoa eta karnoa eta gizatasunaren funtsetako bada alkarrekin batera egitea gauza. Eta batera egite horren joste oinarrizkoa badabe bai sentimentuena. Horrek berak sentimentua sortu ditu. Sentimentu horiek partekatuz, lotuz, josez, hilbanatuz, horre egiten da sortu da komunitate bat, ez? Identitate bat, izateko era bat, pentsatzeko era bat, defendatzeko era bat, borrokatzeko era bat, edo amore emateko era bat, ez? Eta baita maitatzeko era bat, eta korrokatzeko era bat. Hori guztiak baldintzatzen du hori dana, ez? Beraz, sentimentuak dira individualak, sentimentuak dira kolektiboak, eta gainera denbora guztien transformatuz doazenak. Eta hori gauza ederra da. Gauza ederra da mentzat begiratzeko, astartzeko eta ikusteko. Eta, ez da, interesantide, bai. Baina, esan dako, ez? Sentimentuak denetarikoa dire, baina batez pentsamentu aske. Norberak bere pentsamentua josi behar dut. Horretarako ikuspegi kritiko, autokritikoa klabea da, eta ikuspegi kreatiboa klabea da. Eta albokoaren azalean, tartetxo batean, pausatu eta ikustea gauzak, ikusten duguna moduan kalean, ez? Atzo bertan, ez? Etxean, joera salto horretik, gabeko materapia, ordu bat da, berandu zen, pelikula bat ikusten egon ginelako. Eta kriston motza egiten zuen, eta nizi gara bat atera nintzen balkoia, eta bazegoen gizon bat blokapean, kriston hor. Nik hor bi aukera daukat, baetik. Ezate, hor dago bat, eta ni epere dago, hori da, ohikoa. Eta bestea da, ezate, eta gizon horrek ze izen dute dago. Ni bere izenari buruz galetzen dioan, neure buruanik galetzen dioanean jasartzen ezen kamisa gote bat. Bai, nik uste pelikulatan ere
Ni saiatu naiz fijatzen hiltzen diren pertsonaiak izen bat baldin badute, empatia gehiago sortzen digute. Ikusten badugu, adibidez, Salvar al Soldado Ryan, Desembarco de Normandia, hor zen, pa bat erori, bertzia. Minorrek ez dute izenik eta akire zenbakiak, baina izen bat baldin badu eta historia bat baldin badu, Claro, hori da, movida, eta gainera movida da, mundu guztia daukara izena. Hoi da. Beste goza bada, guri, hori adieraztea, aipatu dituzuen pelikuletan moduan, tira, bat gehiago, bat bakoitz, barnia pasatzen da, itxasuan hiltzen ari diren etorkinak, edo beste, etxerik gabe daudenak, edo emakumeen kontrako biolentziaren kontuan, estadistikak, zenbat numeroak eta bakoitzaren atzean izena daude, eta atzo hor etzan da kriston hotzarekin lurrean lo edo dana dalakoa. Zegoen gizon horrein bere izena eta bere abizena ditu. Eta seguramente familia zuen. Eta horregon aurretik etxe batean egongo zen zuen. Eta okiko du bere historia eta txiki izan zen, eta aurri izan zen, eta igual eskolaren egon zen, eta bere laguna zituen, eta horren galdera, eta zelan dago hor, eta zergaitik dago hor, eta zergaitik usten dugu horre egoten, ez? Eta zelan da posible. Dagoen hotzarekin gainera konfinamentuan eta gainera betokedekera dagoenean gabeko hamarretatik aurrera egotea pertsona bat olako baldintzetan hor erdi hilda. Eta ez da soilik autoridade edo arduradunei leporatak kontu bat, baita gizabanako bakoitzetan, balkoian ni zigarro galpasa erazai egoera joan horretik erretzen, nire peltasun eta nire ziurtasun guztian, eta galderatan hostias ez, zer egin ezak ez, eta igual da, erantzuna da, Mikel, igual ezin duzu zer egin, gutxienez, egin ezaken gutxiengoa minimoa da sentitzen. Bai, sentitzen. Ados. Hori da egin ezaken minimoa, hori baino gutxiago ez da. Hori baino gutxiago jada norbereko ikeria, utzikeria, azalean bizitzea, soli begiratzea eta ez ikustea, hori guztia da, eta nik hori ez dut. Nahiago dut, nahiz da gero ondorioa izan, ez dago zeuzko hartzerik hor, baina bai bentsat tarte honetan hor zegoen gizon horri neure buruan badabe dignifikatu. Bai. Dignifikatu. Eta nik uste dut ere hor, adibidezuk ezin duzu mundu guzia salbatu. Zakur bat kalin ikusi eta ezin duzu ikusten juzun zakur guzik hartu. Ezin duzu, ez dakit, salbatu animali guzik. Zuk ezin duzu mundua bakarrik salbatu. Baina nik uste dut hor garrantzitsua dela ikustea. Zakur bat kalean ikustean, pensatu, hostia. Bale, nik ez dut salbat, baina nik hori ez pasatzeko ez dut zakur bat erosiko. Adoptatuko dut, ez? Hire aldaketa txikik, baina nik uste horrek asko ikendula. Ados, era bat ados nago. Claro, eta justo aipatu duzun hortara iristeko, bizka zakur horren azalean sartu bat zara. Zebertzenaz begiratu eta zure bidera. Horrekoan lagun batek idatzi duzuen poema liburu bat, gazteleraz, Ibon Zubiela, oso poeta, asko apresiatzen dudan poeta da, bilbotarra, eta oso konprometitua, eta bere liburuaren tituloa zen La piel que habito. La piel que habito, eta bere galdera zen, ¿qué piel habitamos? Noren sala habitatzen dugu. Norbera azala habitatzen du. Norbere azala habitatzen balin badu galdera da zer da norbere azala. Zenbat da norbere azala horretan, ez da? Zenbat da inposatzen diguten azal hortatik. Bere finean, zer da neurea dena azal hortatik, eta zer da gaindekoek espero dutena, eskatzen didatena, inposatzen didatena, eta liburu guztia jokiztuen norabide horretan. Oso liburu ederra eta oso iradokitzailea dela uste. Bai, galdera be oso iradokitzailea da. Noren azala habitatzen, norbere azala habitatzen dugu? Bai, ez. Ze portzentajetan izan daiteke, ez ustez, ez? Norbere azala, ez da norberea dena. Hostias, ez dakit. Bueno, ez duna irraiatu. Importanta da norbere buruaren kontzientzia, nire ustez. Norbera badela, kontzientzia hori. Eta badela kontzientzia horrek ezinbeste eskatzen dara, baden horretan aske pentsatzea. Alden azken pentsatzea. Eta horretarako limite batzuk be gainditzea. Eta horretarako kreatibidadea determinantea da. Eremu kreatiboak, kreatibidadeak dauka lehenengo mandamentua da, zehose kreatibo egiteko lehenengo eta behin daukasuna kuestionatu. Ezin da ezer bererik sortu eremu kreatiboan daukasun hori apurtu gabe, daukasun hori aldatu, eratak, kanbiatu
ikutu moldatu gabe ezin da, bestela litzateke barria izango sortuko duzu, izango litzateke, derivada bat. Betikua. Ez zuk sortu nahi balin baduzu, lehenengoa da daukasun hori kolokan jartzea, hortik dator kreatibitatea, ez? Eta beraz, norbere garapena, pentsamentu askia, kreatibitatea, hori dana saku berean dauden elementua dira. Eta segustan ordenatzen dituzun barruko elementu horiek guztiak, saku hortako elementu horiek guztiak, bide bat egiten duzu edo beste. Baina kreatibitatea ere pentsatzen dut, eta sentimentu egokik bai ez, sentimentua dira norbere txagutzan oinarritutako elementuak, eta hor gero kreatibitatea da kanbiorako paradigma potentea. Eta kreatibitatea ez nago soilik egiten. Batzuk daukaten gaitezke margotzeko edo sortzeko ezakitzen. Ez dago arteaz hitz egiten. Dago hitz egiten bizitzaz. Hemen, galdetzen duzunean geletan, ez da? Eta klasean askotan, zuek sortzaile zarete, eta asko erantzun dute ez da. Eta erantzuna ekibokatua da. Pertsona zeo zer baldin bada, quiera o no quiera, kreatiboa da. Kreatibitatea badukan lotura... Fantasiak, ametsak, denak bakigu, ez dakit, nahiak igual joen, nahiko nun hau pasatzia. Amestu dut ez dakit zereken. Eta bizitza beran da, superviventzia. Zure harremanetan, kreatibitatean martxan jartzen duzu, momentu etengabean. Erronka etengabeak bakigu bidean, oztopo pila bat eta oztopo hiek pasatu alizateko, kreatibitatea biharra da, nik uste. Hori da, txartu egiten dugu soilik ulertuta kreatibitatea eremu artistiko edo ámbito arte akademiko, arte ambitora. Eta horrek berape egiten gaitu berriro gehiago txikitu, gehiago olako, ez? Gehiago komplejatu egiten gaitu joni nahiko nuke ez dakizer, hostiaz, baina zu badako sustrato kreatibo oso fuerte bat, eta mundu guzti, ze bizi gara. Eta gure egunerokotasunean hartzen ditugun erabakiak, bat dira oso radikalmente kreatiboak, bestela ezingo ginetik. Beraz, abiapuntua balin bada, dano garela sortzaileak, dano garela kreatiboak, hori balin bada abiapuntua, hostias, horregia zabaltzen dizu, kriston aukera, kriston landa zabaltzen dizu. Beraz, zergaitik ez buruan dako txipori be, lego estandarazi, fuera, no, kreatiboak ez dira solik idazleak edo margolariak edo dantzariak edo, no, oie bai, izan, dira. Kreatiboa da mundu guzti. Beraz, kreatiboa mundu guzti balin bada, goazen kreatzen. Zelan kreatu daite, zelan sortu daite, perspektiba asketik, paradigma asketik. Zer da perspektiba asketik? Norberak pentsatzen duen horretatik, galdera orduan. Xabi, ez duk edo neuk zer pentsatzen dut bere, gauza bati buruz, besteari buruz, bien, konformatu hor, eta hortik aurrera, bien, zer nahi duzu, amestu. Baina ameste zoniarekin ez da nahiko, ametak betian. Ez, alek esaten zuen moduan. Ke moduko bat bezala da, ez? Ezin duzu kitu, ezin duzu hartu, ez? Seguru zuk ere ezagutuko duzuna baten bat, sortzaile tasunaren italpe edo atarkipe horretan, denbora guztian amet egiten ari dena, eta ensoñazio mundu batean bizitena, benetan ezer transformatu gabe. Ez da nahi duana da, egingo nuke, egingo dut, ez dakit nora joango naiz, habla menos y haz más, igual. Egingo baduzu egin ezazu. Sortuko balin baduzu sortu ezazu. Sortzea ez da amets egitea. Sortzea da amets egitearen ondorio pragmatikoa, praktikoa. Non zure amets horiek martxan hartzen dituzunean eta zeo zer berria sortzen duzunean. Berdin sentimentu berria balin bada. Ez da zertan izaparik elementu objektibo tangible bat berri. Bai. Baina zeo zer berria, desberdina, beste non bai. Eta orduan esan duzu, ostras, enseñaziotik, kreatibitateak enseñaziotik gutxi dauka. Kreatibitatea da, eta ámbito pertsonalak bai, da alegina, da eremu konstientzia, da disiplina, da esfuertzua, ostras, konstantzia, begirada zintzoa, hori guztia da. Eta, bestela, bai, nik egingo dut, bai, egin ezazu. Bai. Cuéntame una vez, pero no me vengas Busti, contando. ¿es? A ver, es la quinta vez que me estás contando lo mismo y me estás aburriendo bastante, bai. Ja. Egin behar baduzu egin ezazu, bestela baixi. Bai, hoi da. Atletika galdu zuela, eta bueno, eta nolako. Bai. Eske,
nik uste guztiz ador, ze ez balin baduzu hori errealitatera ez dut erraten munduko amets ez dakit. Ez, gauza txikik ere ametsak dire.